Skopjeko arrizko zubitik bazar zaharraren sarreran dahaut pasa jaman dago. Skopjeko arkitektura otomandarraren adibiderik onenetakoa. Eta baita Mazedoniako Galeria Nazionala dagoen lekua. Nahita ez bizitatu beharreko lekua da. Ez bakarrik bere barne arkitektura txundigarriagatik, baita bertan ikusgai dauden bildumengatik ere. Arte garaikidean eta Jugoslaviako garaiko artistetan zentratuta. Beste jaman batean, txifetekoan, bazarrean bertan ere, Galeria Nazionaleko obra daude, baina erakusketa zumeagoa da. Basciale romane,